Kaixo, ni Yasmin naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseillan eta Euskal Herrira iritsi nintzen. Bai, bat-bateko maitemindua. Bueno, historia hori ezagutzen duzuela, ezta? Hori bai, gauza berriak ari dira loratzen Nafarroan, eta ezin genuen geratu ikusi gabe. Argi geratu da, jarraituko dugu Nafarroako bide eta errepidetan. Gaurkoan, nora goaz? Kaixo Yasmin, gaur bera bisitatuko dugu. Bera, Nafarroa garaiko iparraldeko udalerri bat da. Portziriak ibarrean dago, Baztan Bidasoa eskualdean. 3700 bat biztanle dira beran, eta 2009 geroztik udalerri euskaldunen mankomunitateko partaide da. Murgildu gurekin Nafarroako bigarren denboraldian. Iritsi da momentua. Bagatoz, bueltan gaude, heldu gara. Edo bueno, esan nahi duzuen moduan, baina Nafarroagiren furgoneta gasolina jarri dugu eta bidean aurkituko gaituzue berriz. Venga, guazen! Kaixo Yasmin, Zer moduz? ongitazu? Ongi, nun gaude hemen? Pues hau da, berako herriko etxeko plaza, dela herriko, berak ditu bi plaza, Altzateko plaza, eta hau da, bigarren plaza, edo gaur egun plaza nagusiera erraten aldena. Oso polita da, Bai, egiarra, hau da, berako daletxe, eta egiarra nagitz polita da, berreskuratu zituzten pinturak eta ematen dio toke bat. Zu berako azara, ez? Bai, ni bera bai, gurasoak ez, baina ni bera nahi nintzen, eta beran bizi naiz, pues, 28 urteia, hemen. Eta lanean ere bai, baita ere hemen? Ez, lanean Lesakan. Begira. Pike pixka bat dago, Bai, baina onartzen gaituzte oraindik. Bai, ongi. Eta lana azuen baita ere baduzu, bueno, ez dakit, egiten duzu beste zerbait? Bai, beran gure etxekoa dantza taldeko dantzaria naiz. Zait bakizun gure etxekoa zer den. Gure etxekoa zer da? Gure etxekoa da herriko elkarte nagusia, sortu zen 1931 urtean, osea, historia luzea duen elkartea da, eta gehien bat futbola, elkarte gastronomikoa da, kultura elkartea, eta gu txirrendularitza ere bai, eta gu dantza taldean. Bai, egiarra. Zu txikitatik ibiltzen za... Bai, nik 5-6 urtekin hasiko nintzen, osea, aurten 20 urte egiten ditu dantza taldean. Jo, Eta bai, hasieran ikasten eta orain irakasten ere bai. Irakasten? Bai. Zer dantza mota? Gehien bat egiten ditugu euskal dantza tradizionalak, eta batzutan bertzelako dantza batzuk ere egin izan ditugu, baina gehien bat euskal dantzako bai. Eta talde honetan, edo, gutxienez dantza taldean, ze belaunaldi mota aurki ditzakegun? Zora adinekoak edo? Bai, denetik, gazteenak izango dire eskolako lehenengo mailakoak, osea 5-6 urtekin hasten dire, eta zaharrena 50 urte inguru izango ditu. Osea, bai adin guztietako jendea dugu taldean bai. Beraz, zuk esango zenuke, edan zenula, iturri honetatik? Bai, kuriosoa da, zen ere lehenengo dantza irakaslearen alaba daneri ikaslea orain, orduan hori ikusten da transmisio, ez? Nola guaz ginen batzukin eta orain erakusten diego mertzai. Eta ospakizunak egite dituzue? Bai, gehien bat, beran egun importantea, abuztuaren 3 da, San Esteban eguna. Ados? Osa, berako patroia, bai, hori da. San Esteban eguna da abenduaren 26, baina abuztuaren 3 ospatzen da hemen, eta hori da guretzat dantza talde bezala egunik importantena bai. Eta berako jaiak, noiz? Abuztuaren 2-6, batetik 5, asteburuan nola tokatzen den. Eta gure txokoan egoten zaite? Bai, egiten dugu abuztuaren 2 edo batean dantza jaialdi bat aurrekin. Dantza talde guztiek erakusten dituzte bere dantzak, hori egiten dugu frontoian. Eta hori da nahiko garrantzitsua, eta gero abuztuaren 3 dela guretzat urteko egunik importantena dantzari buruz solastea. Ni dara matzat kasi 3 urte Euskal Herrin eta galetu zaten, oinik ez duzu ikasi euskal dantza, ez dakize. Ikasi behar da bai ala bai? Ez dakit, beran nik uste dut baietz, badago dantzaren kriston tradizioa ez, dantza, bestaetan egia da, gauza gitz importantea da, batez ere egunero, abuztuaren 2-6 edo, bestak irauten duten 5 egunetan, 5 egunetan, izaten delako larrain dantza plazan, Bertze plazan, Altzateko plazan, eta elkartzen da, adibidez, egun importantena dela abuztuak 3an, igual 150 bikote, 300 pertsona dantzatzen. Orduan bai, beran dantza badu bastanteko indarra. Eta emanen dira aholku bat, hasi nahi badut? Bai, lotxak kendu. Lotxak kendu, nik uste dira arazori gabe. Nik badakit baita ere ibiltzen zara bertsolaritzan. Bai, pixkot. Bai, eta hori
zera, honetan ibiltzeko baita ere kendu behar da lotxa, ez? Badago publiko bat, eta publikoari ari gara, ez? Bai, egia da, ni aritzen naizela aurkezten. Osea, aurkezten erreixagoa da, ni bertxotan tokatu izan zaitenen kantatzea improvisatuta, pasatzen duen gaizki. Bai. Baina, bueno, egia da, papera duzula eta improvisatzen alduzula ere txapelketan, ez? Baina plazan bai, eta hor, ez da, distantziakin, bueno, hobe. Bai. Baina, bueno, nola etxetik prestatzen alduzun horrek laguntzen du. Eta prestatu bitartean nola, nondik ateratzen da inspirazioa? Nik aktualitatetik pila bat. Bai. Azkenean prentxan egiten ez lana irakurtzen duzu, ikusten dituzu albisteak, eta igual albiste batek ez dizu emango gaia, baina albisteak emango dizu abia puntua bilatzeko eta hortik gai bat ateratzeko. Orduan nik, hortik, bakoitza ditu bereak, eta nik gehien bat, nik uste aktualitatetik. Eta dituzu gauza pila bat, kastaritzan zaude, bertsolaritzan, dantza zakit? Badago denbora denetarako. Bai, egiarran saiatzen gara denak pixkat elkartzen eta denbora egiten. Orduan zenuke berako gazteria bizik dagoela? Bai, nik uste baietz. Hombre, egia da pandemiak itzali dula, ez? Dena bezala. Bino bai, adibidez dantzatan orain jasi gara martxan, eta ja ari gara antolatzen ekintzak aurtengo, osake bai. Ozak gauzatxoak datoz? Gauzatxoak datoz. Toma! Eskerrik asko, Ainhoa. Ainhoa, 11 saltsetan dago. Besteak beste, gure txokoaren dantza taldean. Gure txokoa, berakoa bai, eta guztiona ere bai. Ziurenik, Iñakirena da baita ere. Goazen ezagutzera. Kaixo, Iñaki? Haupa. Zer moduz? Ongi. Ongi? Hemen non gaude? Berako matzada kirolgunean deituko geniok ez, berez garai batian futbol zelai bezala eginda dago, eta ikusten duzu guain berrituta dagoela, eta gauza batzuk egin daudela, baina badirudi aurrerantzean ere kirolgune bezala funtzionatuko duela, eta proiektu batzuk daude, gauzatxo batzuk egiteko eta beraz, beran behintzat kirol haunitz egiten den leku bat ez. Baina ez soli futbola, hemen badago pista bat? Bai, pista izan dako bat, ikusi dezakez benez, nahiko abandonatua dago. Giarran guk erabilera nahiko egin izan dugu urteetan, lasterketa umeekin egiten dugun eskolatxo bat ez dela, eta ariketa eta ekitaldia saio honitzen ditugu hemen, baina ikusten duzu denborakin gauzak galdu edo, eta nonbait badirudi laster gabe moldatua izango dugula, eta pista, inguru enten, bortziriatan behintzint dagoen pista bakarra izango da lasterka ibiltzeko, inguru enten ez dago gehiago, beharko zenuke Irunera joan edo ingurutara, orduan, moldatzen denean ikuste izango dugula, leku haitz kutxu bat. Claro, eske, azaldu behar dugu zu, korrikalaria zara? Ibiltzen zara hemendik edo? Bai, hamaika aldiz ibilia nago, hemen seriak egiten, eta, gure kabuz, pila bat, eta, gero ja umeekin eta egiten ditugun saioetan, pixkat erakusten edo lagun egiten, nik uste askozaz gehiago, umeekin gure kabuz baino. Eta korrikalari afizioz edo afizioz? Edo biak? Nik uste korrikalari txikitatik izan naizela, inguru honetan afizio txikia zegoen momentuan, gu lasterka ibiltzen ginen. Familian, anaiak eta denak... Eta zergatik zuke erabakitzen nuen, benga, nik ere bai jarraituko dut eta segituko dut lasterkat? Nik uste dut laster egitea dela bizitzeko modu bat, edo bizitza ulertzeko modu bat. Laster egitea edo kirola oinarrian, ez? Eta guretzako, laster egitea zen bizitza orekatu bat eramateko modu bat, guk lan haunitz, nik ostalaritzen lan egin dut, ordu pila bat sartzen dituzu, eta orduan kirola zen, pixkoa zure buruaren oreka mantentzeko modu bat, ez? Nik egin dut afizio bat, egin dut behar bat, bizitzeko modu bat bezala. Deskonektatzeko baita ere, ez? Pixkat edo... Bai, behar bada gu mendi lasterkari garen entzako, behar bada ere bada zeolako zerbait, ez? Deskonexio bat eta mendira joan, eta anzten zara pixkot erritmoekin eta gauzeekin, eta disfrutatzen duzu inguruaz, ez? Bideak, soinuak, natura, hola ulertzen dut, ez? Ikusten dute lasterkari haunitz, kaskoekin mendira joaten direna, eta zenbat gauza galtzen dituzten, bakoitzak bere metodak, denak errespetagarria direz gabe. Eta okerez banaiz, talde bat duzue, hemen deitzen da, Mantxale, okerez banaiz, ez? Hori da gure taldea, bai. Mantxale, izan hori nondik dator? Mantxale, justu hemen atzian,
kokatuta dagoen ikusten ez den, baina atzean dagoen mendi baten izena da. Justun, Ibardin edo muga egiten du, iparraldearekin muga egiten duen, izango litzeke muga katea dagoen 10. muga dagoen justo puntu hori izango litzeke Mantxale. Hori da mendiaren izena eta guk egiten dugun lasterketa justo hortik pasatu ere egiten da. Bai. Eta zenbat kide zaite talde honetan gutxi gora bera? Hasieran nahitz esan genezake 15-20 bat lagun edo ginela, ez? Pixkar, denborakin jende gehiago gehitzen joan zen. Gara solasten oain dela 17 urte edo osatu zela taldea. Eta orduan pixkanaka jende gehiago sartzen joan da, batzuk ere utzitzen, ze ulergarria da ere kirol hau, denborakin ere, exigitu baino gehiago da, fisikoki, ondorio honitzu zen dituela. Mendian laster egiteak, muskularki, belaunak eta kastigo handia ezaten du, ez? Orduan, zaila da ikustea jendea urtea honitze hontan dabilena eta oraindik hor dabilena, ez? Gu ere gaude hortxe justo puntu hortan, nola baite, bideo utzitzeko, ze exigentzi maila handia da, muskularki eta batez ere artikulazioak eta olako gozak honi sufritzen dute. Eta gazteak zer? Duela 12 urte edo paratu ginen martxan gaztetxoen eskola bat. Larun batero entrenatzen dugu. Elkartzen ginen igual 80 bat aurre edo, hemen ingurunetakoa batez ere, bera Bortziri eta ingurua, eta gero batzuetan kanpotik ere etortzen ziren, Donestebe eta Zunbila eta hola. Guk izan nahi dugu, pixkoat mundu hontan, bai laster egiteari eta bai mendia uztartuz sartzen ditugunak, ez? Mundu hontan sartzen ditugunak. Gero ja hortik aurrera izan du da jendea jarraitu duena, eta izan du da jendea behar bada utzi duena, eta orain urteak pasa ondoren ikusten duzu berriz ere lasterka hasten dela, ez? Mendian, ez? Orduan gure helburua ez da inoiz ere izan txapeldun jende egitea, baizik eta mundu hontan sartzea eta norberak erabaki dezala noraino ailetu nahi duen eta noraino egin nahi duen eta ez, ez? Venga, saituko da pixka jende animatzen, ze abantaila duk lasterkadak edo? Ez dakit, nik uste norberak harrapatu behar diola, ez, abantaila, erran nahi dut, guk dugun abantaila inguru honetan da, adibidez Mantxale bezala, talde bezala, baditugula, jakituria baino gehiago, badugu esperientzia, bai antolakuntzan eta bai laster egiten, ez? Orduan, beti izan daiteke lagungarri hasten diren gazteekin, ez? Edo jendeakin. Gertatu izan zaigu jendea, 25 eta 30 urte inguruan, pixkoat, berriz ere engantzatu nahi izatea kirol batera eta gurekin hasi izatea, ez? Egia da, orain momentu honetan, gaudela momentu batean gazteak ari dire, eta helduak gaudeia pixkoat bueltaz, eta falta zaigu bitarteko jendea goguekin hasitzeko. Guretzat afizio polita da, dudik gabe, baina egia da, jende berria behar dela goguekin eta ilusioekin, ez? Begira, mezua zabalduta dago, eta etxarongo dugu, espero dugu jende asko apuntatzea gutxienez. Ederki, mila esker, Iñaki. Bale, zuei. Iñaki korrikalaria da, argi utzi digu, azkar doa bera, baina hurrengo elkarrezketatua presari gabe dabil, edo oberrana, bere erritmoan. Gurekin, Manes. Kaixo, Manes. Gai. Zemuz? Ongi ongitazo? Ongi, hemen gaude. Beran. Bai, beran, eta erreka hori? Zia. Zia erreka. Bai. Zuemen goaztea. Bai. Eta zer da gehien dakizuna zure herriari buruz? Jende agitzona dago beran. Bai. Bai. Majua. Bai. Eta ez dakitzen ez zuen erratia ere. Beranea ez dakit besta honak dituzen. Bai. Guretzako bai. Igual duzetzu gero Donostera eta dice, puta mierda, berez daude ongi. Noiz dire? Berako, bestak, herriko bestak? Bai. Pues edia abuztun bitikan, gozea edo seira, ez dakit. Depende tokatzen bada esteguro da ez. Eta bestetaz gain baita ere inoteriak. Inoteriak, bai. Hau oso importantia. Bai, besta guzti bezala. Bai, egia da. Eta noiz tokatzen da? Aurten tokatzen dire azkeneko asteburon. Osea, azken asteburo aintzinko hortzegunan egiten dute aurrak zingarrautze, joaten dira etxe mozorratuk, eskatzen, leheno zen zingarratarautzen, joan azkenin da edozein golosina, do dirua, do dena. Eta gaur egungo gaztik ez dakit seiteten iten, gulen egiten genuen, lortutakokin egunin bertan, bazkaria. Esan planazo. Bai. Baina zure kara urte tampoco puedes aspirar a más, pero... Ongi dago. Vale. Zu inoterietan normalean, deskribatu nolakoa den inoterietako egun tipiko bat.
zein, eske adibidez beran badugu igandikin inudet hartzaileak, iten dela mutiko disfrazen dire inudetaz, eta neskak hartzailetaz, osea, da en plan cambio de género. Eta da normalki queda dela, eta gizortan, eske beti ez da esperando. Bai. Ekeitza goizin goiz igandin, Bai. frontonen, Estegarako frontonan, ja denak ongi jantzilak, eta horrazten da ruta egiten. Eta azkenin ruta esplikatu behar dut, ero ben nola den? Bueno, pues ruta hartzen da Estegaran, joan da, Errekaldeño... Que beti nagoia mozkorra, Baina, egiten duzu ronda bat? Bai, egiten da huelta herriri, gero bukatzen da Errekalde ostatuan, goizian, ordu bat kaldera, más o menos. Eta gero egiten da bazkaina normalki zubiendo jatetxean, eta gero, ala, ja, bazkaria eta gero, jendia bueltatzen da aldu modun, bakotxa bere kontu Errekaldera, eta egiten da bertze huelta herri eta bukatzen da hemen, altzaten. Hemen plazontan? Ba, hemen 8 kaldera ja bukatzen da. Eta jendia jaten da itxera, ze hurrengo ninda egun ondila baita ere, ze hurrengo ninda kuadria kotxa gelditzen da zuaire, eta kuadria batzuk itente hori, pues, tema bateri buruz, gai bateri buruz disfrazto, eta batzuk itente karroza bertzatuk ez. Adibidez guk, azken urtin, COVID-amio lehenagoko hortan, ingenon, ¿ese mitiko joku hau de los topos? Bai, badakitzen. Pues vale, pues jantzin ingenon karroza ergel bat ola lau makilkin, bederatzi zulo, eta gu satorre zantzeiak. Ze ona. Eta goma espuma batzukin hori, pues gu agaten jen, eta adar. Ona. Eta egin kompetizion bat, gu patu genuen jamon bat, oza, ematen zuna gehien, pues jamon bat de regalo. Eta guk horrein genuen, eta bueno, eta pasak genuen aitzongi. Orduan esango zen nuke zarela bestazalea. Ah, bai, ni besta eta futbol, eta jazta, gutxi gehiago. Antzerkia, esan diate antzerkia baita ere. Ba, ikasun antzerkiko zerbait, pero hori gauza giarran azkein bizitza te lleva por otros derroteros. Ja, baina, zailtasun hori baduzu, ezta? Ah, bai. Zer ikasi duzu? Ikasnun, hemen ez barkatu, Donostin hori, egian, bada tae. Bai? Tae eta hierra, eta hor ikasnun. Bola ja, urte bastante. Eta nola burrotu zitzaizun, venga. Ni beti zanez payasoa. Zanez payaso beti atentzioa deitzen, eta hola, atentzioa deitzen, irri egiten jendiri. Bai. Gehientan ez lortzen, pero nik pasatu dut ongi, así que es lo que cuenta. Pero luego en sí antzerkia... Es que ustedes zaitia tonterik. Bai, komedia joan tonteri, eta gero papela interpretatu ere bai. Uste un papel, eta ez ser fulanito, izan barra fulanito, izan barra dut. Eta izut, ongi. Zergatik ez duzu sortzen, ez dakit komedia klub bat euskeraz? Ba, baina. Ari lan ni aiz perezosua. Nire gauza ematen badiate ina nik ite dizut. Personaje gisa guai da baita ere, perezosoa. Ez dakit perezoso bat, zure komedian. Baina, perezoso lau de kreatibitate aldetik. Kreatibitate, zu izu zerbait, no seke, eta ez ezkita egita. Eta nola pizten da, zera, inspirazioa? Tortzen delikan. Bai? Bai, besta gogoa zela, tortzen da. Baina ez duzu ikusten adibidez, ez dakit pelikulak edo seriak, ez dakit pizteko... Ez, ikusten jo gustatzen zaitelko. Bertzela ez dut ikusten nola, kostot hori gustatzen zaitelko, pero ez dut ikusten, ikusten dut Leonardo DiCaprio, kabet nola egiten du naho, egiteko nik, ez hori. Ez hori zure bola, ez? Mi bola... Eta inoterietan egiten duzu antzerkia edo ez? Inoterietan ditut astotzak ilena directamente. Igual rebajatzen ez pixko, tu. Eskerantzi informal. Osea, eske, batateka, haina izan dut madela kamara bat. Bai, aztu. Quiero marela sujeto a Donostia ikusten, ¿quién es este? ¿Quién es este espabilado? ¿De dónde ha salido? Bueno, gaur ez dugu ikasiko komedia, orduan. Utziko dugu bertze egun baterako, igual inoteritan. Zu, negaztu nik idaztut irakaslerit eta pasatzea hori mensaji. Ez, itzuliko nahi zona inoteritan, eta ikusiko zaitut zu komedia egiten hemen. Bueno, komedia do pena. Depende ordua. Dena relatiboa. Vale, eskerrik asko manez. Zuri, tatorren ez zulikan. Hori da. Vale, bueno, ze, jazta, Kaixo, Estitxu. Aupa, txaldeon. Zer moduz? Ongitazu? Ongi, hemen gustora, ez? Bai? Bueno, fresko. Bai. Ipurdia oztuko zaigu hemen. Zuzara nahi guztalea? Erran nuke baietz. Gustatzen zaititxeko berotasuna, eta, bueno, tximenia biztu, eta usai hori, eta... Bai. Hori inspirazio iturri gisa baita ere, ez? Igual, idazteko edo... Bueno, agitz bohemioa da igual edo, ez dakit. Baina, bueno, bai, gustatzen zait.
azkenian, aizo, inspirazioa bilatu inbar da, ez da bakarrik etortzen, eta... Nola bilatzen duzu, klaro, esan behar dugu abeslaria zarela? Bai. Eta nola bilatzen duzu inspirazio hori? Bueno, erran nahi dut lan inbar dela, ez dela hola berez bera bakarrikan ailetzen, baizik eta orduak sartu behar direla, eta bueno, normalean ordu horiek itxian, ez, edo behintzat zure lantokian harrapatu hartzaituztela, ez? Eta esango zenuke zure estiloa aldatu zela urteekin? Enuk erranen, beti joaten zara gauzak ikasten, gauzak moldatzen, eta inoiz ez duzu egiten gauza bera, ez? Azkenean norbera joaten da birziklatzen, eta joaten zara referente berriak izautzen baita ere, eta orduan eraikitzen gauza berriak, ez? Baina nik uste dut, oinarrian, ateitzen dela zuk maite duzun hori, eta orduan estiloa, ez dakit, nik egia da baita ere, nire ibilbidean jorratu ditu dela estiloa izifenteak, tokatu izan zait kantatzia, rock kanta batetik, rantxera batera, orduan, ez dakit, azkenean lantzen duzu den pixkat, ez, baina zuria sortzerakoan, bai ateitzen dela zuk, gehien maite duzun genero hori edo estilo hori, ez? Niko gogoan dut ikusi zintxu dela Etxarriko musika festival batean duela 2 urte edo. Bai. Nik adibidez ez dakit definitzen zein den ere estilo musikala, ze entzun dezaket, ez dakit musika tradizionala, Peruko musika tradizionala, edo rapa, edo ez dakit. Disfrutatzen duzula denakin. Niri azkenean musikazalea naiz, orduan denakin disfrutatzen dut, baina, ja behin sakonago, ez, edo, ez dakit, ordu gehiago aditzen dituzunan edo, eta baita ere da nola aditzen dugun musika, ez? Gaur egun ere musika aditzeko modua izugarri aldatu da. Lehen behintzat, gehiago aditzen ditun diskoak osorik, eta gaur egun aditzen ditugu kantak aleatorioki, orduan hor sartzen zaizkigu, ez, eta ja modan dauden plataforma digital hauetan, eite izkigute olako playlistak eta hor sartzen zaigu denetarik, ez? Egilarra ni guainika naiz pixkoat igual aintzineko estilokoa eta CD-ak eta orduan igual baita ere ez dago olako popurririk, ez? Bai. Zuk uste, musika industriaren aldaketa honek kalte egin ziola? Nik uste dut baditula bi gauzak. Alde batetikan, ematen dizu, zu ibili gabe bilatzen, ailetzen zaizkizu bertzelako kanta eta proposamen batzuk. Ona eta txarra, Claro, musikan ere bai, ona eta txarra ailetzen zaigo. Aldiz, nik uste dut, dena pixkoat superficial gelditzen dela, ez? Musika ditu nahi baldin baduzu, eta gustatzen baldin bazaizu artista bat edo, niri gustatzen zait, hartu CD osua eta goitik beti, ez? Hau nitzetan ze pasatzen zaigu, izautzen ditugu artistak, baina izautzen dugu artistaren kanta bat. Bat edo. Bai, eta errepikatu digutelako, ez da gitzen bat aldiz, irratian edo, baina hartzia CD osua eta ez dakit, azkenean musikaria naiz, eta nik nire diskoa grabatzen ditudanean, da gauza bat lan handia eskatzen duena, mimo handiz egiten duzuna, eta orduan, eta bere liburuxka irakurri, eta bertan heldu dena, eta testuak irakurri, eta ez dakit, hor dago gauza unitz galtzen dire, ez? Ez bada fisikoki hori begitzen edo diskoso bat ez pauzu aditzen, gauza unitz galtzen direla iruditzen zait. Eta orain ari zara prestatzen proiektu berriak edo konta dezakezu zerbait? Oraintxe ateri dut, oraintxe azaroan argitaratu genuen disko berria. Orain prestatu dugun disko berexia izan da, zentsuraren inguruko lan bat izan da, dokumentazio aldetikan eta lan handia suposatu duna, eta egin duguna izan du da, historian edo 20. mendean zehar zentsuratuak izan diren kantu batzuk bildu ditugu, aztertu dugu zergatik izan diren zentsuratuak, naiz irratian aritzen naiz lanian eta musika saio bat gidatzen dut eta hori izan genuen izpide joan den urtin, orduan lanketa hori dena ja egin janun eta hortik egin genitun 10 kantu sailkatu genitun, pixkoat atzian zentsurari dagokionez, historio edo, kuriosua edo bitxia dutenak, eta intugu horiek arkaitzkanok itzuli ditu euskarara eta moldatu ditugu. Orduan, lan sakona izan du da, mardula izan du da,
eta hori aurkeztu genuen hemen, herriko kulturretxian, gero, ibili ginen genituen kontzertu batzuk edo, abenduan Mallorcara joan ginen, hango Euskal Etxearen bidez, bai, eta gero Durango azokan egon ginen. Orduan, orain gertatu zaiguna izan du da, arazoak izaten ari gara eskubide aldetik, kantu horien eskubide aldetik, zen badirudi ez dagoela arazoa handirik diskoa fisikoki ateratzeakin, binon bai digitalki plataformetara goitzeko. Orduan, egile eskubideekin ari zaigu, traba batzuk arrautu ditugu bidian, eta orduan oraindik ere zenbait plataforma digitaletan, eta da batez ere jendiak erabiltzen dituenak musika ditzeko, oraindik ezin izan dugu goitu plataforma horietara diskoa, eta hori faena... Bai, potentzia da. Bai, orduan ematen du, atei dugula diskoa, baina ez dugula ateri, ez? Segunta ze formatotan, oraindik ez dago lakalian, ematen du. Bai. Badaki guztare egin, ez? Denetara joan eta erosean bertan. Bertze zenbait plataformetan badago, Bandcampen eta YouTubeen eta badago, baina, bertze batzuetan ez. Baditugu, eskerrik asko ez dizu. Eskerrik asko zuen. Bere eskutik datorren pasioaren zain egon behar aldako. Berako erritmoa aldakorra da, batzuetan mantxo, bestetan arin, baina gutxienez musika jarraitzen du. Soinu banda dute bai, Estitxu Pinatxoren azken proiektuak markatzen duena, eta entzun dezakegu gutxienez, hurrengo inoteriak arte. Manerreki ikere badakin muldadi bakarrik berataz aztu adi zabaleskua delikatuki gau bateko enkontru goxoen zerrenda bizitza hori pertzerik ez da gaztelu inguruko zangasako